Begoña, gomondoko zu argazki hori? Bai, hemen hogei urte inguru eukengo gindu zen, joan ginen merinda bat eiten betxondoko solo batera. Bai. Oso baste gazuen. Berro eta marro urte baino gehiago pasatu dira, eta geltoki hau guzti aldatuta dago, normala danez, baina hemen txe alkarre zagutu zen duen, bai, ez da? Bai. Gomondoko zu... Aztelen bat izango zen. Bai, aztelen. Aztelen eta joaten nintzen Bilbora ikisten. Bai. Bai. Eta zer dela tan maite mindu zinen jomaritaz? Zer aurkitu zuen zen, begiratu baten. Hain ari nesan ez zinigo, eh? Begitu bai, xerpei eukioen alde bat adan nahen ditut, eh? Orduan eki da, beratzen joan flemoia zegoela egun hortan. Da lan da guzti be, zeo zer berezi aurkitu zen duen bera enga. Bai, ez. Nale giniten nuen nire bateko trenean. Bio, gana ikasten egin zinen. Aztelenik eginetan. Bai. Beten zan bera, ara, ikastegin batera, ikastera, edan neu, kasuali dire, baina bertan, Akademia Almire, bertan beste aldameneko etxean, han ikasten neuen neu be, Akademia horretan, eta, bueno, bide bat ez gindua zen, hori egiten gindu, bai. Inoz, klasera ez joaten, be... Egin gendua zen, bai, horretlako piran batzuk egin gendua zen, eta, bueno, ba... Gaur egin beharko dugu, eta, bueno, ba, klasera joan beharrekoan, zine. Zine. Inori kontu barik. Ba, inori kontu barik, ez dut, hori ez zile ikan kontu. Bueno, bai, asko ez gendu nahiten, asko ez gendu nahiten. Baina, bueno, eiten gendu zenak oso gozoak. Urrie gozo izetan da. Bai. Bueno, da gero zelan hasi zen zuen hartu emona, hemen inguruko erromeri itan da izan zen. Claro, da bandan jote guen bomboa, da txapak. Eta nian bastartxu bete nia etorten basan, kostate jakon, eh? Batzutan igual etorri bez, jontzazke. Asi barriten soldadu medila joatea golpe gogor samarra izango zan, ez da? Bai, beti karteru beritxoten. No zeldut esan karterue. Da askotan idazten zuen zan? Gitziten, nigo horatuten az, Almerian gengo zanan patio baragarri batenan geldi. Barku egubean hartzeko pasetako melilla erantza, eta hortiko arrain kaja bategoan da olaken du, da idazten egoan nobi eritzen. Zeta nabil bat, nobi erik harta bat ego. Oindu, zera, bene, amase hile bete doen behizek eta denpureako idazteko. Bai, nire nintzen asko, karta asko bihaltzeko da ez. Ezkontzea, lehmoan bertan izan zen, ez da? Bai, lehmoan. Ama bitxi zen zen nire ama, da ite bitxi bera ite. Eta zegoen ama hil daukinen, ja. Arroze hori izan, lehmoako ele izan, eskondu ginen. Maiatzaren batean, langile honaren fama dauka Joamarik, eta ez dakit horregatik aukeratuko zen duen fetxa. Nire gurasoa eskondu ziren hartxegunean. Beste arrazoitzu bepe behar bada txantxe eta kako txartean ibini lehitekena, da langileen eguna zen. Eta garai hartan, salbuespen zirela, eskontza egun horretarako izten zirean behar guztiak. Beste batzuek, oin, sasoi honetan ja behar egin dugu baten dira. Entrenamentu eta praktika guztiak egin da, ez da, elea ja bastar batera itxita. Hori, baina orduen, egun horretarako izten ziren. Politikarako zaletasuna noiz sortu jatzen zuri? Buen, beti. Beti, etxean bizi askero gero, ba, berez, konturetu bari zauz ja sartute. Usteot, Lemoako zinegotzi izan zinela urte batzutan? Bai, sortzi urte, Lehenlangoko legislaturetan. Eta Eusko Alderdi Jeltzalean, batera emon zen duen izena... Bai. Zer urtetan gitxi gora bera? 1967. Formalizatu, 1967. Eta, zupe jomari, politikarako grina hori bazenkan? Nire txean bertan, nire jaiote txean, bizi izan dena da hori herriari lotutako sentimentua hori, baina gogorik eta asmorik eta esaten dena aspiraziorik politikan sartzeko nik inoz ez neban euki. Bueno, lehenengo pausue, zelan baita esateko politika munduen, ezagunena behar bada nekazaritza arloa izango zen. Herri honek hainbeste eta hainbeste urteetan eukidoituen landaramotak, esan daiteke azken urte honetan desagertu indirela eta barriz lortu egin behar direzela. Baina dan hori, uste honik, kontutan eukita azken guetekinak ez direla ahaztu behar,
eta horretaz ba beste neurri batzuk hartu ez ganera ba esango neurri honek hartu behar diezela. Baina hortik barne sailera pausu emon sendunean gauzak guztiz aldatuko ziren. Zelan kontatu zeuntzan Begoñari? Ni radioan entzun nuen. Eta esan, zer esan deu radioak? Ez ebe, zeuntzen batzuk ez dakize histori. Agurian eti urten nebanean, lehendakariagaz ordu pare bat egin de, agobaz ikusiku egin de, eta noz behinka esan egiten dutzen berari, urbaz uep zeuntzen eskeni, eta han nengoan ni, agobaz ikusiku egin de, berba eta berba, bueno, alegin guztia egiten, lehendakaria erratuta eguala, hori, bai. Eta ala nizanik, bueno, urtek eran esan neuntzen, bueno, banik egun pare baten erantzungo dutzut, eta bat dauzte. Eta berak ez hauztan, Jomari, hau eukibia dugu diskrezio guztiaz, lehendakari, lasai egon, nik esan dutzut irulekuten galdetu behar dut, edo konsultatu behar dut, etxean, foru aldundian, eta alderdian, eta lasai, nik handik ez urtengo ezer. Urte nebanean, diputazioko txofer bategan entorren, eta dino Radio Euskadik. Posible consejero de interior, el actual diputado de agricultura, Joa Maria Atutxa. Txofer repetitu uste nolan da, hori egia da, horrek esaldeguela bai, esan ontzen. Osea, adiskrezioa, alan amaitu zan. Eta, zelan hartu zen duen zuk hori? Ilusinio handiegaz, harturiagaz bai, bai, ilusinioa. Arrotasun, ez dakiz hori barruen sentiduten duzun. Baina, argi dagoena da, hortik aurrera, zure bizitza eta zuen bizitza guzti saldatu zile. Hori, pelukerin urrungo gunean zehazten batek, ahora dejas de trabajar, no? Bitzio zelango mentalidadea dagoen politika arloan. Baina... Arloko gaitik. Biharari itxi esuntzen egin, eta buruko minasko bai. Bai, bera bueno. Urteetan jarraitu eban. Bai. Normal. Normal. Huri, unikoa, gertatzen jakuna, zan, movimentu guztiak egunkazala murriztuta, eta edozin movimentu egiteko, ba, bueno, egoera latza, zan. Eta etxean, semaela bakaz da, zelan bizi izan duzue? Ondo, epoka txarretan, ez hain ondo. Baina, bueno, inderragaz. Bai, bai, apoiue guztiz, etxean. Ni bai. Da, semaela bat, bai. Bai, bai, negar be bai. Bai, bueno, bai. Ez da, bote. Nire egite gandik azite, azkenengo anaire arte, bardin-bardin egingo dugula Euskadiren alde, nahiz eta bombak ifini, aiten kotxean, zein etxean. Da, seguru nik esan manutzen itxixu igual, inoztatut esan hori. Eba, nik alde ginen gunoen. Komezi duteko. Eba, nipese, esan hori, hori ez ni pensar, erdera esaten dena. Inoz bez. Beti akordetan az, atzeko hauak, be, paseure zelaurenak, Behar bada momentu hilarriena zera izango zen, irratira ditu zen duena? Bai, zer duen txekizin zen, telebizioan ekustea, gauza guztiek, eta, bai. Egunon, soy Bego, mi marido es el consejero de interior. Quisiera decir a ETA públicamente que nuestra única fuerza es Euskadi, que no cederemos al chantaje del terror, que hemos nacido abertzales con mayúsculas y estamos dispuestos a dar la vida por Euskadi. Nuestros padres sufrieron cárcel represión por ser abertzales. Ahora sois vosotros los nuevos dictadores. No hemos nacido para vivir arrodillados. Y un ruego. La próxima vez que intentéis matar a mi marido, os ruego que primero os aseguréis de que le acompaño, porque yo quiero morir con él. Bueno, Euskadi askatuta. Está que ni no dikustetan deuen bazutan inderrak, Baya, bueno, burutatu, ba, momentoko gauzuk iziten dire. Da, de repente, gaitu hostien gero, ez dakit alderditik edo esaten. Zuk gaitu duzu, konprobetan izango zan egi, bai. Eta zelan, zelan goa da, sei bizkar zeinekin bizitzea? Etxekoak inde, ja. Etxekoak inde, baina lehen seme txikiak. Lehen seme txikiak. Eta oin bilobak, zenik orain dela denporak itxira arte, hogeita lagorduan eukio daz. Eta galdera egiten eben. Gure etxean segiti dauzan ertzainak. Eta ez hori bakarrik. Osea, ikastolan, bai gure seme txikiari. Gara paso bentsak. Zure aite segiti ilgure dabe. Eta berak galdetu iten neban etxean. Da erantzuna esan erreza bape. Baina, bueno, ez dago damurik.
zenba bider esaten ustien. Izango balitzoin laro eta amaika garreneko otzailaren zazpia barriro zine egingo zeunke. Bai. Dakizu nahiak inda bai? Bai, udabari. Bai, bai. Udabari. Hori baino, bai, txarra hu ez da, bai, momentu asko txarrak oian egonda paseu kotxeak edo zin gauze esaten, da horre moduen, bai, pilo bat gauze. Bueno, baina, bueno. Ustot, etxikoak azbe gora bera matzuk izan zen duzuna. Bai, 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 mine moten dugu, mine moten dugu. Bueno, ez dakit Holandan, behar bat erratuta hongo naz, Lasa eta Zabalaren familiko izuk eskutitzen bat egin zen zuen, Jomari? Bai. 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 Guk, Bueren epailiak, Audientzi Nazionalekoak, agindutako... Ezin zen? Oso, haren agindua betetzea oso gatxa zen. Etorri ziren, Lasa eta Zabalaren... Ba, zangurota, gorpuak, aireportura, Hondarri dira. Hondarri biko aireportura zaztu egintzen golpekan, han polizi nazionala egoan, eta ertzaintzak, are gorpuak hartu, eta zaindu beharre basan, ba... Tolosara, Hortu Santura. Eta agindua zen oso zehatza, inok ez ziala alako zerralbori zabaldu. Eta bueno, akatzak akatz behar bada, momentu horretan jente larregiri itxeiakon Hortu Santura sartzen. Eta han hiru lau bultzakada egon ziren, furgoia, kotxearena eta bata bestea. Eta irudi benetan penagarriak izan zirenaik. Jentea panteoien ganetik ieska, ertzaintza golpeka, jentea odola dariola, eta benetan penagarria. Bai, nire egun igual txarren eta ikua. Nire legebiltzarrean, behin baino gehiagotan agertu nintzen batzordeen aurrean, geuk eskatuta gure agerre aldia, eta noz behinka, tokatu iatan joateara eta esatea oraingoan ez dugu untzean jo. Ez dugu notarik atara. Eta onartzen genduan, geuk, aitortu egiten genduan hori. Eta hola nixanik, euren zenidartekoai, nik eskutitz bat, lialdun eguntzien, behintzat neure azalpen edo esplikazioak emoten. Da orain be, nik hori arantza hori barruan dago.